Internazionaleko Kongresu honetan azaldu egin dugu zen den euskararen egoera oroar eta bereziki Nafarroan. Eta benetan esan behar dut harrituta gelditu direla jakin izan dutenean gure lurraldean posiblea dela entzutea munduko ia edozein telebista seinale zenen etartean eta ez da posible entzutea euskarazko katea. Eta areago, errepikadoreak kendu egiten direla eta ilegaltzat hartzen direla, ez? Orduan, ez dute ulertu izan, guk ere ulertzen ez dugu moduan. Munduko edozein lekutan adierazpen askatasuna defendatzen dugunean asaldatu egiten gara emisora bat edo komunikabide bat itzi edo gaztertu edo oztopatu egiten denean, ez? Eta kasu honetan oztopatu egiten da euskarazko telebista hartu alizatea Nafarroan eta ez da ezer gertatzen. Guk salatu egiten dugu behin eta berriz eta ematen du normaltzat hartzen dela. Hori gertatuko balitz, ez dakinek, Venezuelan, Kuban edo beste dozen derritan, nazioarteko iritzia zeharo kontra egongo litzateke eta salatu izango litzateke edo non, ez? Eta hori da guk hemen esan du nahi duguna, ez? Ez dugula aintzate hartuko, debeku hori, eta salatuko dugu Euskal Herrian, Europan, Korean eta behar den leku guztietan.